Bueno, ya hirugarren aldiz parte hartzen dugu, eta bueno, pentsa dugu bebai, ba, oso importantea da landa eremuetan emakumeak turismo, bueno, turismo negozioetan eta dekoien parte hartzean, normalean landa eremuetan turistikoki agente guzti gehienak emakumeak dira, eta orduan nahi dugu aztertu zergaiti dan, ze onuragarri dakazen, ze, bueno, apur bebai da etorkizuna zein dan, eta aztertu nahi dugu zein dan eragina bebai landa eremuan emakumeen paperana.